Atal honetan, gorputz beltzaren erradiazioa aztertuko dugu. Bueno, baina hori egin baino lehen, aztertuko dugu lehenengo zer den gorputz beltza bat. Bueno, kolore beltza dakizuen bezala, da argi ikuskor gehiena neurri batean xurgatzen du. Ba, hildo horretatik hartuta, gorputz beltza da xurgatzaile perfektua. Hau da, ezer ez duena islatzen. Bere gainean doan erradiazio guztia xurgatu eta ez du ezer islatzen. Beraz, hementxe dagoen irudi honekin agian ulertu egin dezakegu. Hementxe gorrian izango denuken, ba, gorputza beltzaren gainean, ba, jotzen duen erradiazioa, kanpotik jotzen duen erradiazioa. Ba, gorputz honek erradiazio guzti hori xurgatu egiten du. Ez du ezer islatzen. Hori bai, ikusi zen bezala, gorputz guztiek erradiazio igortzen dute. Ez bakarrik islaturikoa, baina bereak sortutako erradiazioa ere igortzen dute. Orduan, gorputz beltze batek bakarrik igorriko du berak sortutako erradiazioa. Eta hori interesantea dugu, zera horretan guk aztertzen badugu zein den gorputz beltze batek igorritako erradiazioa aztertuko genuken bakarrik gorputzek sortutako erradiazioa. Eta hori da egin nahi duguna. Bueno, izatez gorputz beltzaren izena, lehenengo aldiz, Gustav Kirchhoffek erabili zuen. Agian ezagutzen duzu, ez Gustav Kirchhoffek lan egin zuen beste arloetan ere. Adibidez, badaude Kirchhoffen legeak, elektrikan erabiltzen direnak, zirkuitoetan, zirkuitoak aztertzeko erabiltzen dana. Ba, berak ere spektroskopia eta gorputzak erraietako igorritako erradiazioa ere aztertu egin zuen, eta gorputz beltzaren izena erabiltzen zuen, ba, lehenengo aldiz, 1972 urtean. Eta, karo, zer esanik ez, hortik aurrera, hainbat ikerlari diferenteak, egon dira, ba, gorputz beltzaren erradiazioa aztertzen. Hori bai, gorputz, hau da, gorputz beltzaren ideia da idealizazio, hau da, ez dago gorputz beltze perfektorik. Zet guztiek, neurri batean, zeo zer bada ere, ba, denek islatzen dute zerbait. Bai? Ordan, zen olako realizazioa erabiltzen zen esperimentuetan gorputz beltzaren erradiazioa aztertzeko? Ba, hau da, hementxe daukaguna da erabiltzen errealizazio ezagunetarikoa. Beira, hementxe daukagu kaja bat, eta kaja honetan daukagu alako zulotzo bat daukagu. Hementxe dagoen zulo hori. Beste guztia dago itxita. Hementxe dagoen irekita dago bakarri barruan dagoena ikusi elizateko. Bueno, kaja hori dago utxa dugu, eta barruan dago beltzez pintatuta dago. Orduan, sartzen den erradiazioa, pero dagoen hormaren kontra jo egingo du, eta beltza denez normala bait, ba, neurri handi batean asko zurgatu egingo da. Ez dana, gehien bat zurgatu egingo da. Eta pizka bat, bestaldetik ere, ba, islatu egingo da pizka bat, beste bat. Orduan, beste hormaren kontra jotzerakoan, berriro ere beste zurgapen bat izango da, gero berriro islatu egingo da beste hormaren kontra, eta horrela hainbat talka diferente izango ditu, eta ba, talka bakoitzean asko zurgatu egingo denez, orduan talka diferenteak, talka asko egiterakoan, horrek egiten duena, ba, hementxe daukagun erradiazio hori, ba, neurri handi batean, ba, dana zurgatua izango dala. Baina, esan dugun bezala, zulo honetatik ere, baita erradiazioa ateratzen da. Ordan, zein da ateratzen den erradiazioa? Ez da hementxe daukagun sartzen den erradiazioaren zati bat aterako, ez da hori. Ze, esan dugunez, hementxe, neurri handi batean, badana zurgatua izango dalako. Ordan, hemetik ateratzen den erradiazioa da, gorputz honek, ba, berak sortutako, beraz beste erradiazio diferentea izango dugu. Orduan, hementxe interesantea dana, da hementxe alako espektroskopiko bat jartzea eta aztertzea zein den hementxe daukagun erradiazio horren ezaugarriak. Ze gorputz beltzak igorritako erradiazioaren ezaugarriak oso bitxiak dira, oso interesanteak. Eta ezaugarri horiek dira gorputz beltzak interesanteak egiten duenak. Eta horren arrakastatua izan dana, ba, fizikan batez ere, hainbat aurrera pausu eman analizateko. Hementxe daukagun errealizazioa huse, ba, planteatu egin zen 19. mendearen amaieran. Eta oso erabilgarri izan zen, esan dugunarako, aztertzeko gorputz beltzaren erradiazioa. Beraz, oraintxe daukagun helburua izango da aztertzea zeintzuk diren gorputz beltza horrek igorritako erradiazioaren
ezaugarriak. Ze bitxikeri horiek aurkitzen ditugun erradiazio horietan, bada urrengoan aztertuko duguna.